Ansible da teknologia bat lagunduko diena enpresei gauzak modu automatizatu batean, da modu estandar txukun batean egiten eta lagunduko nahi baita da kodea berrerabiltzen. Horrek esan nahi du, guk behin egiten dugun kode zatitxo hori edo konfigurazio zatitxo hori behin da berriro erabili dezakegula beste proiektu batzutan eta ez da gauza bat egiten dena espreski proiektu baterako. Horri esker, denborak asko aurrezten dira garapen berriak egiterakoan edo sistema berriak instalatzerakoan eta kontua da, lagunduko digun Ansiblek ere modulen bitartez 1000tik gora modu ditu eta lan asko errazten. Guk orain eskuz egin behar ditunak komandoak sartzen, moduluak daude, guzti hori abstrahitzen dutenak eta gehien bat hori da. Instalazioa, konfigurazio mantenimendua, orkestrazioa, horako gauzak egiteko lagunduko digu. Denetarik, bere erabilera nagusia edo gehien erabiltzen dena izaten da zerbitzari berria daukagunean zerotik guk nahi dugun punturaino eramateko, baina baita ere balio du aplikazio berriak instalatzeko, guk garatu ditugun aplikazioak prozedura jakin bat egin behar duten, aurrena instalatu, gero editatu, ez dakiz zer probatu, holako gauzak egiten ere lagunduko digu. Baina baita ere integratzen da Amazon, Google edo holako saretan, eta hor, makina berriak sortu, sareak konfiguratu, diskoak gehitu, holako gauzak egin ditzakegu. Gure sistemetan berdin, kontua da, gure sistemetara zuzenean konektatuko dela sisteman gauzak egingo ditula, Googleen izango da, Amazonen, euren panelera konektatuko da nolabait eta gauzak egingo ditu. Kontua da, guk ejekutatzen duguna, guk jartzen dizkoen arau batzuk betetzen joango da, eta emaitz bat eman beharko dugu. Erakargarria da, azteko doakoa dalako, software librea da, komunidade handi bat dauka atzetik, modulo pila bat dauzka eguneroko lanak egiteko, baina baita ere gauza oso bereziak egiteko, Amazoneko produktu ezberdinak, edo Ciscoko switchak, edo kontua da, fabrikante asko ikusten dutela, fabrikante esan egitenean da, sare ekipamendu egiten dutena, Cisco Juniper antzekoak, edo antzeko enpresek ikusten dute errestasunak ematen dizkiela bere bezeroei gauzak konfiguratzerako orduan. Eta modu txukun eta estandar batean egiten denak normalean etorkizunera arazo gutxiago emango ditu. Orduan beraiei interesatzen zaie, fabrikanteen kasuan, estandarrak definitzeagatik eta ondoren arazo gutxiago egitzeagatik, baina bezeroi berai ere ematen delako lan egiteko zuzeneko modu bat, ez? Gehiegi aztertu gabe edo produktu berriak ateratzen denean dena berriro ikasi beharrik ez izateko. Eta enpresentzako askotan da erakargarria egiterakoan estandar bat definitzeko gai baldin bagara eta estandar hori bete gure produktu edo gure sistema guztiak txukun baldin baditugu berdin, etorkizunera arazo gutxiago emango dizkigutelako. Ikastaro teoriko praktikoa da, oinarri batzuk zehaztuko ditugu nola egiten da Ansibleekin lan, zeintzuk diren praktika on batzuk, eta gero joango gana da, pixkanaka Ansibleko gauza berriak ikusten, da gauza horiek aplikatzen joango gara, interneten sortu ditugun zerbitzari batzuen kontra, lortzeko amaieran emaitza bat, gauza batzuk zerbitzaria zerotik hartu, eta nola bukatuko dugun zerbait instalatuta, modulo ezberdinak erabilita, gauza nahiko potenteak.